Python izan da gure lan tresna, ezta. 2001an sortu zanean, 2000an justo enpresa sortu zanean, ba, Zope deskubritu zeban gure lankidetako batek. Eta hori izan da gure oinarria, ezta. Webaren bidez, bertatik, navegatzailetik bertatik, webak erreseitzeko tresna bat. Azkenean, isa-isa da PHP-en idaztea bezala, baina DTML izeneko gauza batekin. Eta, bueno, hortxe weban bidez, ba, Python scriptak eta MySQL-iak eta alako gauza gehitzen. Ez? Eta holan sortu zen, ba, Donostiako Euskaltzalen elkartean webgunea, izan zara lehenengo webgunea, Bagera, ja pasatu dabe, supongo, WordPressera. Eta hau egin zen, esan da, slash.en zoperako klon batekin. Eta zekan izena squeeze.dot, eta orain dik ere erabiltzen dugu hori webguneren baten. Eta, bueno, eta erabiliko dugu ondioken, ez? Horrak erakutziz eskun askotan gure lana da zala scripting lan txikizak egitea, ez? Askotan hemen hitzaldi asko entzun dira Python erabiltzen gauza zientifikoetan, da gauza oso komplikatuetan, da bueno, gure gauza zan espagetiko de txikixe egitea Zope barruan, ez? Eta bueno, horrekin hasi ginean, ba, pizkate aurkitu genduan, ba, guk beharrezko genkaun zerbait, ez? Osa, gure herri honetan webune guztiak elean hitzak izan behar dira, eta horretarako deskubritu genduan lokalizer izeneko produktu bat, Castellongo tipo batek egindakoa, Juan David izeneko tipo batek egindakoa. Eta bueno, horrek permitidu zeskun, ba, pizkat era errez baten webguneak egitea, ba, bai enpresentzat eta bai administrazioantzat, ezta. Oso erraz kudeatzekoa, leku batetik, ba, euskeraz, erderaz, gazteleraz, edo frantsesez behar zutenak, o inglesez behar zutenak, ba, webgunea edukitzeko eta editatzeko era, pues, bueno, errez baten, nola baita ez dut. Eta pizkat ba, bueno, komunidadean ere, ba, pizkate parte hartzeko autu bat edo erabaki bat egin genduan, eta, bueno, 2001an urtarrilan Amsterdamen antolatu zen Eurozope, hau da, Europythonen, Europython baino lehenago, eta hor, antolatzaileen artean, hor dago, kodesintaz izan epinitza, gaizki epinitza, baina, bueno, uste tordoan hola, salaz. Bueno, igual da. Horri bilizidan. Hombre, askotan, guk beti ikusi dugu, komunidadean parte hartzea gehiago konferentzietan edo posta zerrendetan atento egon da olako aportazioak egin kodigoko barruko tripetako gauzak baino. Askotan erabilgarria guain jakulako olako laguntza hori. Eta ba, hortik sortu zen, hori lokalizerrekin lotuta sortu genduan Donostiako edukia, ba, Donostiako proiektu baterako izango zen, supongo. Eta horrek izan zen, ba, urte askotan zehar, gure webgunean oinarria, oinarrizko ladrilloaz. Ba, horrik usten, ba, klik batekin batekin, ba, editatu genitzaken, ba, tituluak eta testuak, ba, edozein webgunenak, edozein hizkuntzatan. Oso erraz, erabiltzaileak berak, ba, editatzeko. Claro, hau hitz egiten ari naiz, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004 urte horietaz. Urte horietan, ez zegoen ia webguneko editore, TinyMCE, pues, esan existitzen, FCK Edit, olako horiek ez zegoen, ordan, ba, bueno, testu egituratu izeneko gauza batekin eitzen zean loturak eta negritak, asteriskoak ipintzen, zan, zan da, PHPBB-ko foruetan inbaldin badozu esan pintzen den etiketa batzuk B negritak eta egiteko, pues, bueno, pues, olako zeo, nola baita izateko. Eta esan lehike, gure lehenengo kontribuzio haundizia dolan komunidadera izan zala Zopen Directory deitutako produktu bat. Zan Zopetarako produktu bat, eta egiten zebana zan Open Directory Project integratu ploren. Open Directory Project da Googleen aurrekaria. Osa, oraindik webgunen bilatzaileak, ezinanean bilatzaileak, baizik eta ezinanean indizeak, ba, Open Directory Project zan loturen Wikipedia bat bezala. Jenteak gehitze zituen hor loturak eta hor balio zeban indizea bezala edo direktori bezala. Eta Zopen direktori honek, ba, integratzen zeban hori Zopen.
Eta reconocido ezagun baina lehengo gure lehengo kodigo hau ese bala idatzi programatzaile batek, idatzi zeban periodista batek eta bueno, bera reconocitzen dau dala ba it's the most awful piece of written code you ever saw. Ez? Hori kodigoan iturburuan dago, ez dute asmatu. Eta horrekin sortu zen, ba, pintzen dago hemen, ba, iru lau hilabeteko epean, kodigoa webunean, kodigoa girakurita, esken eskarpein bezalako zerbait egiten, ba, aurki. Aurki.com izan zala, ba, euskerazko edukien lehenengo bilatzailea, komila artean, ze azkenean zen indize bat nola ditzatuko, webunein indize bat. Gero, bueno, etorri zen Google eta olako bilatzaile ekintza guztiak, ba, joan zen, aixi hartzera pikutara, eta guztiok dedikatu ginen beste gauzatu egitera. Eta gu dedikatu ginen, ba, CMS-ak egitera. Ose, azkenean, ikusi benduan, gero eta errezagoa zala webuneak egitea, gero eta jente gehiago egiten zituela webuneak, baina, bueno, ba, edukiak kudeatzeko sistema errez batzuk inbarra gendu zela. Ja, testu egituratu idaztea edo BB kodeak idaztea zan kaka bat, koinazo bat, eta ja jendeak nahi zeban uorreko barra bat, eta aukeratu, eta tik txertatu lotura, eta gauzak errez egin. Eta, bueno, orduan hasi ginean dano beba entzuten ba, blogak egiteko plataformak, ba, edo WordPress, edo Mobile Type, edo olako gauzak, ezta. Azken finean, helburua zen erabiltzaileak eukitzea erresa webuneak editatzea. Eta ez izatea gauza bat manualki egin behar zena kodigoa idatziz. Eta olako lehengo inkursio bat, olako zoperako produktu baten izan zen ploneren hasierako bertsioetako bat, ez dakit izango zen bat edo 0 punto ez dakitzen bat. Eta horrekin egin zen elkarte baten webgune bat, gero elkarte, bueno, ni naiz parte elkarte horretakoa, baina ni ez nintzen parte izan proiektu honetan, oraindik ikasten nengoen. Eta, bueno, ba, izan zen lehengo inkursio bat ploneren munduan, ba, gero berri dutoriko zen, 2008an edo, baina, ba, bueno, lehenengo inkursio bat ikusten nola erabili genezaken produktu bat erabiltzailean dako webune egiteko personalizazioaren bidetik, eta ez zerotik eraikitzaren bidetik. Okerako botoien eman dut, parkatu. Eta, baina, gure benetako lehenengo CMS-a holan proiektu bat osorik ingen duana eta personalizatu genduana eta bezero eukik genduana gainean belarrezia jaten, izan zen CPS. CPS izan zen Nuxeoren proiektu bat. Nuxeo zen da, oraindik, enpresa frantses bat, lan asko zeukana Frantziako hainbat administrazioekin, ministerioekin, eta zoperen gainean eraikitako ba, kapa batzuk ziren, ba, intranet lanak egiteko. Intraneteko kudaketak ba, karpeta berriak sortu, dokumentuak, dokumentuen bertsioak, tapi, holako kudaketa guztiak egiteko. Zan nolabait plonen antzeko zerbait, kapak eta kapak eta kapak, baina gehiago intraneten mundura zuzenean bideratuta webgunetara baino. Eta ingenduan implantazio batzuk ba, teknika FP-ko, zan da, lanbide ziketako institutuen elkartearen bidez eta holan, baina, bueno, gero ba, evoluzionatu zen proiektuak, eta ba, beste bide bat hartu zeban, da, beste hornitzaile bat hartu zen, eta migratu zen beste tresna batera, eta, bueno, hor, galdu zen CPS Euskal Eskoletan. Eta horretan genbiltzala, joan ginean Eurozope horretatik, ba, gure lehenengo Europaizonera, ez? Eta 2005an, egon ginean Göteborgen antolatu zen Europaizonen. Sartu ginean ara eta lehenengo txarlan ostean izan genduan nora demontre sartu gara, ez du hemen ezer ulertzen, eta honek ez dugu hizkuntza berdina hitz egiten. Baina, bueno, gogoratzen duguna garbi da, Göteborgeko Europaizonaretan, zegoela track bat osorik zoperi buruz hitz egiten. Zoperi buruzko gauzetaz hitz egiten bakarrik. Eta, bueno, Nuxeo adibidezan egon zen lantalde guztiakin, eta, bueno, orduan hasi zen ere bai pizkat mundua evoluzionatzen, ez. Eta han ere ingen duan gure erabilpen kasu baten aurkezpen, ez da. Han egon nintzen lokalizaren sortzaileakin batera, ba, guk bere urtearetan egon zen hauteskundeak, eta hauteskundetako webune bat ingen duan, eta, bueno, ura pizkat azaltzen, nola izan zen.
2006an ere hartu genuen parte, Europa izonen, egon zan, Aitzol lankidea egon zan, hemen da ona. Eta, ba, bueno, han ere pizkat ikasten, zer dagoen komunidadean da pizkat parte hartzen. Ikusten duzu ezeu webune politak egiten ziren, ez da, 2006an. Hori azpikoa CPS da, webune hori CPS nahi nada. Eta, bueno, hori gutxi ez, da, ba, plone deskubritu genduan, ja, ba, pizkat aurrago, ba, 2006-2007 urte horietan gutxi gara bera. Eta online gendu zen, ba, dantzan.com webunea, ez da egitez agutzen duzuen, dantzarien, dantzan inguruko informazioa biltzen da bena, edo Goiena, ba, Deba Goieneko webunen, ozean da, komunikabideen webunea, edo Euskal Herriko Unibertsitatearen, ba, unibertsitarien dako informazioaren webunea, ez. Askotan, ba, guk gerorrekin genduan, ozean da, modelo gisa, bai, zehor lankide baten burua hartzen da horre kabezeran. Eta, bueno, plonekin be, ba, pizkat pauso berdinen genuen, ez da, eta ziginan, ba, ploneren konferentzietan ere parte hartzen. Askotan gehien joaten ginean entzutera, eta, bueno, nun baitzen jefiak nastatu gintxuan beste ezagunen batekin baitzaldera, eta, bueno, eta lan egon ginean, ba, Napolesen, edo Washingtonen, edo Budapest, Bristol, edo San Franciscon, baita Holandan be bai, eta Bristolen ere bai, orain urrian. Nolabait esateko, igual ez dugu asko eman komunidadera kodigoaren aldetik, baina, bueno, presente egon gara bai zerrendetan, bai itzaldietan, eta, bueno, bizkat, hemen ere bai, ez da. Egin dugu produktoren bai, bai, hasieran sortutako donedukia haiek trasladatu genitxuen plonera, gure oraingo plonetan oinarrizko produktu bihurtu arte. Eta, bueno, egin ditugu bai Twitter eta Facebook erabiliz plonen autentifikatzeko moduluak, edo udal webunetan asko erabiltzen ditugun beste pila bat produktu, ez da, eta bueno, gure GitHubeko kontuan be, ba hortxe dare. Baina frameworken garaia betorri zen, eta danok ikusi den duan Ruby on Railsen aurkezpen bideoa, zelan 10 minutuan egiten zen blog bat, eta bueno, gube sartu ginen Python munduan, aber zer zegoan hor, ez. Azkenean, ba, probatu gendu zen Turbo Gears, praktikante bat eukiden duan praktiketako lankide bat egon zen gure webgune bat Turbo Gearsen egiten, probatu genduan Zope iru, Zoperen evoluzioa izango litzakena, probatu genduan Grok, Zoperen evoluzioaren simplifikazioa izango zana, eta, bueno, probatu genduan inkluso Rails ere bai, baina, bueno, hori beste batego. Eta, bueno, Turbo Gearsekin borroka inda gero, ba, irabazi zeban Diangok, eta Diangon gelditzu ginen, SQL erako proiektuak eta, ba, nolabait, bideratzeko errazagoa zalako, ez da. Eta hola atan abenduan Tanzania, etxan zala gure lehenengo proiektu lan internazional bat, zala ba, puntuak markatzeko, mapa baten puntuak gordetzeko zerbait. Gero Google-ek atara zeban bere mind maps, eta bueno, hau pikutara behaldu benduan. Eta Niagarrank ere bai, ba, haure Django-n egin genduan, Twitterren jarioa denbora realean atera, kodigoa hizkuntza detektatu, gaiak atera, eta horrekin webguneak sortzeko. Baina, bueno, ba, Espainiako propiedad intelektualan legeagatik, ba, iazko abenduan itxi egin behar izan genduan, ba, por citado de fuente, eta kopia privada, eta horrego gauza gaitik. Eta, bueno, hemen kriston tenglatua zeban montauta, dana paizunekin eginda, Diango, Zeleriko tareak, kolak, eta, bueno, pila bat kontu azpitzik, ez da. Eta Diango komunidadian ere bai, naiz eta igual apalago ez plonekoan beste, ba, bueno, Diango konferentzian Barsobian ere egon ziren gure lankideak, han zirkoan paiesoen egiten, nunca mejor dicho. Eta, ba, bueno, hemen ere ba, gure bidea lanzatzen. Pyramid ere guretzat frameworken artean ba, zerbait naturala izango zen, ze pizkat bideratuta dago zop, plone mundutik sortutako gauzak ditu espiritu moduan, da horre ere ingo ondoan zeu zer, badakau erabiltzen dugu zerbait, baina ez asko, ondokan zerbitzaria kudeatzeko gauza txikitxo batzuak erren ditugu. Eta bestela, gure webunea, gure ezta webunea itxea bakarrik, ze azkenean beste lanpila bat behin behar duzu startean, zerbitzariak prestatu, datuak konvertidu, segurtasun kopiak, eta horretarako danerako ere gure etxean erabiltzen dugun lehenengo tresna Pythonen egindako zerbait da. Askotan gu gehitzen dugu, eta beste batzutan Pythoneko produktuak ere abili. Edo beste txorrada batzuk ere itzen ditugu Pythonen, adibidez, Telegrameko boten API ere abiliz, jasotzen ditugu zerbitzarien alertak mobilian, txorrada bada, baina hori Pythonen egin dugu, eta bastante txukun da abiliz.
Eta gure egunerako lanetan erabiltzen dugun beste Python tresna bat da Buildout, hau iaz ere aurkeztu genduan Donostian Oierrek eta antolatutako konferentzian, eta bueno, gure proiektu guztiak, proiektuan instalazio eta konfigurazio guztia errazteko tresna bezala balio dago, ezta. Fabric ere erabiltzen dugu, Fabric dakagu proiektu bat zazpi zerbitzarietan instalatu behar dena kodigoa, eta bueno, Fabric gabe ba, soratu ingo ginen. Eta igaz, ba, mesu hau ikusi genduan justo oporretan joan aurretik, eta esan genduan, koño, hau Donostian da, ze pasatzen da. Ba, gu ere egon enbia gara hor, ez? Ez que Donostian antolatzen da zeo zer Pythoni buruz, eta gu ez baldin bagare, ba, ze gertatzen da. Eta bueno, horregon ginean, Buildout pizkat esplikatzen, eta hauen Oierren eta idea jasotzen, ja orduan hasi zian pentsatzen Bilbon antolatzea Europython, eta bueno, benetan lortu inzeben, eta bueno, hau bai ez genduala sekula pentsatuko, ze, bueno, benetan sinezkaitza injakun hasieratik olako jentiak antolatzea eserezetik urten dago konferentzia bat, lehenengo Donostian da urrengo urtean, sei hilabetera Bilbon Europython bezalako konferentzia bat, eta hain ondo antolatuta, lehen egon gara komentatzen hori ez. Zorionak antolaketa gaitxik, ze uste dut bastante oso ondo indozuela benetan lan, ez? Eta, ba, bueno, Eibartar bat, ezin dan ez izan inoiz elgo Eibartar bat, baino gutxiago. Oierrek Paikon esekuekin indako zan da, podcast baten, aipatu zean euskarazko itzaldi bat botako zebala, eta, ba, bueno, amentxe gare, zue paino lehen abindu. Gutxienez bi itzaldi euskeraz, ba, bueno, egongo dira gure Europythonen. Eskerrik asko Donostiako Python elkarteari hau antolatzea haitxik, eta baita Donostiako Python konferentzia ere bai. Nola baita izan zari Pythona ezagutzera emoteko bide bat Euskal Herrizan, eta hori eskertu beharako gauza badazta. Benetan oso ondo antolatu duzu Europython, eta zorionak, dan hori. Zorionak antolatzaile guzti hori. Eta, bueno, aurten 15 urte bete duguz, eta ba, eskerrik asko dan hori etortzea gaitik. Eskerrik asko gurekin ba, komunikatzen zari hon hori, ze asko badakit ezagutzen gaitu zuela. Eta, bueno, sekula ezaztu, unikode asko maite dugu. Besterik ez. Eskerrik asko zuri ere, Mikel, galderak. Ez, ba, eskerrik asko menegotagatik.